Europan, hiriburuetan bizi dira herritar gehienak. Urtetan, nagusiki arrazoi ekonomikoengatik, herritarrek landagunea utzi eta hiriburuetara jo dute. Nafarroa ere ez da salbuespena. Herritar horietako asko euskaldunak dira, eta euskaldunak dira ere hoien ondorengoak. Hori dela eta, Nafarroako euskaldun kopururik handiena Iruin herrian bizi da. Hiriak dinamikoagoak dira herriak baino. Alor sozioekonomikoan, kulturalean, sozialean, joerak ezartzen ditu. Eta bertan gertatzen denak, erraz egiten du landagunerako bidea. Joera horiek definitzen dituzte neurri handi batez, hiriburuaren eragingunean nagusi diren portaerak. Nafarroa ere ez da salbuespena, eta Iruñeko dinamismoak herrialdea bere osoan kutsatzen du. Hizkuntza biziberritzeaz ari garela oso garrantzitsua da hori. Hizkuntza politika eredugarria, hizkuntza praktika eraginkorra, eta euskararen aldeko dinamismoaren eredua bada hiriburua, herrialdea bere osoan kutsatuko da eta euskararen normalizazioa erreztuko du. Hoixe da gaurko saioan aztertuko duguna. Iruña, Iruin herria, euskararen dinamika markatzen dute? Kopiatu daitezkeen hizkuntza politikak aplikatzen dira? Praktika eredugarriak eskaintzen dituzte udalek? Hoixe eta gehiago gaurko saioan. Kaixo, Sagrario! Pa! Zur modu, aspaliko ongi? Bai, ongi, zure bai? Leku esanguratsu batean bildu nazu, itzordu hemen egin dugu, Iruñean. Eta Iruñean, euskaldun gehien bizi den hiriburua izanik, eta bertan administrazioaren zerbitzu asko zentralizatuak egonik, eta gainera gizarte modernetan hiriek markatzen dituztenez joera eta erritmo asko, Sagrario, Iruin herrian jokatzen aldugu euskararen normalizazioa? Euskararen normalizazioan ikuste dut Euskal Herri osoan jokatzen dela, eta bereziki nik esanen nuke Bilbo handian, bizi delako Euskal Herriko populaziorik handiena. Eta Nafarroari dagokionez, noski Iruin herrien jokatzen da hemen bizi delako populazioaren erdia baino gehiago, eta zuk esan duzun zerbitzuak eta kultura, arloa, aisia eta hainbat gauza hemen daudelako zentralizatuak, eta Nafar guziak ona jotzen dugulako, une batean edo bestean, zerbitzu baterako edo besterako. Guzti honi buruz hitz egiteko leku lasaiago batera joanen bagina, hor paseoan edo? Bai, osongi, bai. Zu nahi duzun tokera. Sagrario, zuk ibilbide luzea duzu euskararen alde lanean eta orain pixka bat perspektibaz ikusita, nola ikusten duzu Iruña? Alde batetik ongi ikusten dut ez nahi nukena, nahi nukena askoz gehiago baita, eta normalizatua nahi nuke, eta hortik oso urrun gaude. Baina hala ere iruditzen zait, nik gogoan dut beti, ni Iruña etorri nintzen garaian, eta egia esan hortxe guain hotela egin duten horretan, ziga horretan bazegoen letrero bat euskaraz mintzatzen da. Eta niretzat hori, etxean sentitzea zen, bestela arrotz sentitzen mainitzen arraz. Orduan, nik uste dut aldatu dela asko, jendeak normalago ikusten du euskal hiztunak izatea, euskara ikastea, euskara zaritzea eskoletan, entzuten da franko, baina lehen esan dudan bezala, normalizaziotik urrun gaude. Orduan, aldaketa badago. Urte askotan, bizitza kulturalean, euskal kultura eta hizkuntza bera baztertuak egon dira. Eta aldiz, lehen etxi dira, beste flamenkon fire eta bezalako jaialdiak eta ze iritzi daukaz horren inguruan? Neri egizan lehenengo aldiz antolatu zutenean ikaragarrizko pena eman zidan, pena nola baita esatearen, iruditzen zaidalako beti kanpokoa ederrezten dugula eta gutxietsi gurea. Eta iruditzen zait akonplejatuak garela neurri handi batean euskaldunok. Pentsatzen dugu, ez dakit, gauzak politiak izateko, modernoak izateko behar duela inglesez edo gaztelaniaz, baina euskaraz ematen du ez. Orduan nik uste dut horre ere badugula zer ikasi. Eta guk duguna euskara da, ez da beste gauza bat, orduan hori da, saldu nahi badugu kanpoan ere hori da saldu behar duguna. Eta nik uste dut Iruñak hartu beharko lukela Euskal Herrian ere indar pixka bat gauzak antolatzekoan, euskarazko kulturarekin lotutako zerbait asmatu beharko genuke da. Beste ikuspegi bat eta gainera hiriburuaren dinamika guzti hori
horrela eginen bagenu, euskararen normalizazioaren alde ere eginen genuke. Azken batean, hiriek markatzen dute askotan, markatzen dituzten modak. Ikastole mugimendua eta, bai, zenbait herritan izan zen noski hasieratik, baina Iruñak markatu zuen neurri handi batean. Eta nik uste dut garrantzia handia duela. Azken batean, hiriburuan egiten dena ematen du importantegoa dela, edo ez dakit, horrek izaten du oihartzun handiagoa gehienetan herrietan egiten denak baino. Sagrario, eta azkeneko kontu bat. Aurrera begira, ze aholku emanen zenioke Iruñeko udalari, bere ohiko dinamika, berak egiten duen guzti hori, euskararen normalizazioaren alde bat egiteko? Lehenengo zanen nuke, oraintxe egiten ari garen horretan segi dezala. Hau da, euskalgintzako, Iruñeko euskalgintzakoekin bilduz eta euskalgintzatik egiten dizkiogun aholkuak eginez. Momentu honetan, lehen aipatu ditut zenbait, bai kultura arloan, kirola arloan, berak antolatzen dituenak edo berak laguntzen dituen ekitaldi guzti horietan euskararen presentzia ziurtatzeko. Lehen esan duguna hizkuntza paisaian eta ateratzen dituen logoetan eta gauza guzti horietan ere euskararen presentzia bermatua behar du eta lehentasuna eman behar zaio. Baina gero beste gauza importante bat ere badago eta da lan munduarekin lotutakoa eta ematen du oso uzkur ari direla euskara eskatzen, euskara baloratzen lanpostuetan. Eta nik uste dut hori oso importantea da, jendeak presentzia eta kanpoko irudiaz aparte benetan nabaritu behar du euskara beharrezkoa dela. Eta hortarako lanpostuetan euskara eskatzea eta euskara baloratzea oso importantea da. Eta nik uste dut hasi behar duela uzkurtasun horiek utzi alde batera eta hasi behar duela benetan hori eskatzen. Mila esker. Ni programa osoa zurekin egin nuke, baina beste batzuk ere elkarrezkatatu beharko ditut, eritza ezberdinak eta... Hori da, importanteago baita denen entzutea. Lagunduko izan nahi baduzu? Bai, oso gai. Bai. Sagrariok ibilbide luzea du euskararen normalizazio lanetan. Eta berak eskaintzen digun perspektiba oso interesgarria da nondik gatozen jakiteko. Baina historia bakarrik ez. Aurrera begira ere ze pauso eman daitekeen azpimarratzen digu Sagrariok. Seinalitikaren euskalduntzea, kontratazio irizpideak, kultura alorrean presentzia areagotzea. Oso kontuan hartzekoa dira, bai hoixe. Aspaldi etorri zen Sagrario Iruñara, baina nolakoa da gaur egun Iruñea kanpotik datozenentzat. Bortzirietara joanen naiz, informazio horren bila. Ai, Patri, sartu daiteke? Entzinera, bai. Pero hemen, Ai, goxo gaude. Ai, zurekin baditu tola zenbait kontu argitu nahian edo. Zuzenean hasiko nahi zaizu, Iruña dugu hiriburua, Nafarroan. Eta gestio asko, kapitala den neurritik, bertan egiten dira. Horrek zer eragin dauka edo... Bueno, alde batetik erran behar da, guretzat Iruña beti urruti egon dela. Eta joera handia izan dugula Gipuzkoara jotzeko, hainbat zerbitzutarako, adibidez bereziki osasun zerbitzutarako edo merkataritza kontutarako eta bar. Baina azkenen Iruña da gure hiriburua eta joan behar izan dugu nahi eta nahiez epaitegietara eta administrazioko kontuak egitera. Lehenengo hitza gaztelera etortzen da Iruña aipatzearekin batera? Nik uste dut Iruña lotzen dugula, zalantzarik gabe gure herriak agitze zerdaldunagoa da eta orduan aldaketa hain handia da, segurazki joera hori dugula normalean. Aipatu duzu zuen joera dela Donostia aldera edo Gipuzko aldera jotzea, osasun zerbitzuak eta bertan baduzu aukera ere bai? Hitzarmen moduko bat dago eta momentu honetan aukeran ditugu biek. Adibidez erditzera jende gehiena Donostira joaten da oraindik. Bai, eta gero Bidasoako eskualdeko ospitala dago eta hor daude oinarrizko zerbitzu haunitz. Eta segurazki oraindik jende gehiena Gipuzkoara gehiago joaten da hurbiltasunagatik, ez? Hurbiltasunagatik. Bai, errepideak konpondu zuten eta nahi duzun guztia, baina beti hurbilago gelditzen zaigu Irun edo Donosti Iruña baino, bai. Gero hezkuntzan adibidez ikasten dugu, hemen dana euskeraz ikasten dugu, unibertsitatera goaz? Bai, hola daturik gabe eta nik erranen nuke joera handia dagoela Euskal Herriko Unibertsitatera joateko.
Joera handia, bai, baina, bueno, jende handiz joaten da Iruñera, eta, bai, denetik dago gaur egun. Baina, segurazki tradizioz gehiago Euskal Herriko Unibertsitatera. Eta justizia arloan? Justizia arloan ez dut uste hor aukeratziri badagonik, segurazki Iruña dagokigu eta kitxo, eta bai, hori tramite horiek denak Iruñan egin behar diren, bai. Eta nola egiten dira tramite horiek? Baduzu aukerarik zuek euskaraz egiteko adibidez? Nik uste dut aukerarik ez dagola eta aukerarik egondare agitz ausarta izan behar dela gaur egun Nafarroko administrazioa dagoen bezala, berez edozein bide judiziala hartzen duzulikan edozein gaitarako berez ja bada nahiko hotza eta gogorra, eta gainera hor ez dakit pensatzen dut herritar gutxi tematuko direla hizkuntzaren aferakin, ez? Nik burutan dut, orain dela 3-4 urte edo izan genula epaiketatxo bat izan zen berako liburuzainaren harira. Azkenin epaiketara ezin izan ginen sartu, baina abokatuaretzen konten gelditu egin ziren itzulpenekin, eta orduan egilarran komplikazio handia da. Berez konplikatua den prozesu bat, gehiago komplikatzen da, ez, azkenin, bai. Patri, zer egin beharko genuke, guzti hau pixkat aldatu dadin? Bai, bueno, ez dakit. Zure esku balego? Egilarran, administrazioari dagokiona, teorian ematen du errexena izan beharko litzatekeela konpontzeko, ez? Legearekin konpondu beharko litzateke. Gero horrek, 1000 ondorio ekartzen ditu, baina hasteko dugun legeria. Eta horrek lagundu baino kalte egiten digu. Eta gainera indarrean izan dugu administrazioan euskara erabiltzeko dekretu bat orain arte bat ere laguntzen ez ziguna, eta orain badirudi berrituko dela, eta berritu baino lehen badakigu age desente izanen ditula. Patri, komentatu izan dugu herritarraren eta administrazio orokorraren arteko harreman hori. Baina zuen administrazioen arteko harreman hori nola ematen da? Momentu honetan indarrean dauden legeen arabera hor diferentzia bat dago. Administrazioa herritarrari bai behartua dagola, herritarrak eskatuzkero euskaraz erantzutera. Gazteleraz jasoko balu, euskaraz eskatzeko aukera. Baina herritarrak eskatu inbeharko luke, eta hor betiko kontua zenbat herritarrek hartzen duten bide hori, ez? Eta administrazioen artin berriz ezberdina da, ja legeak erraten du, adibidez, Nafarroko gobernutik ebazpen bat ailetzen badan berako udalera, erdaraz, berako udalak ezin du eskatu hori euskaraz izateko. Orain arteko legeekin hori horrela da. Orduan, handik honat hori da etortzen zaiguna. Eta zuek ze hizkuntza irizpidera hartzen dut? Bai, hemen, guk bortz udaletan egiten dugu lan, bortzetatik 4 ueman daude, orduan uemako irizpideak ditugu, eta orduan printzipioz administrazioen arteko harremanak euskaraz izan behar dire, ez? Orduan, teorian eta onartuak dauden irizpideen arabera, hemendik Iruñera erran behar dugu, Nafarroko gobernura doaien guzia, euskaraz joaten da. Zer gertatzen da? Badakigu, prozedura batzutan behar dituzu azkar erantzunak, edo ameka arrazoirengatik batzutan udalek erabakitzen dute ez hau ja elebiz bialiko dugu. Eta orduan ja hori bertan itzuli behar da. Horrek beti dakar dena atzeratzea, mantsotzea eta bar. Eskerrik asko, Patri, zu segi zurean, ez dizu denbora gehiago kenduko, eta ni banoa beste iritzi batzuren bila. Eskerrik asko zuri. Zuri. Aio! Arnasguneetan bizi diren herritarrak Iruñara jotzen dutenean, zailtasunak aurkitzen dituzte egin behar dituzten mota guztietako gestioak euskaraz egin ahal izateko. Bai osasun arloan, edo justizian, edo edozein arlotan. Nafarroako zerbitzuak zentralizatzeak erosotasuna ekartzen dio administrazioari, baina zailtasunak erabiltzaile euskaldunei. Hiriburuak harrera goxoagoa egin diezaieke eta egin behar die euskaldunei, bai kanpotik datozenei eta baita bertan bizi direnei ere. Euskara bideak du Nafarroan hizkuntza politikaren ardura parte handi batean. Mikel Arregi bisitatuko dut beste behin ere, ea berak zer dioen. Mikel, bi kontutxo, hasi aurretik. Bata, etorri naizenean onera, ikusten euskara bidea sakatu dut, eta grabazio batek esan dit, puerta abierta. Gelditu naiz bazpare, baina ez dit inork atea irekia duzu esan.
Ez, bueno, hor baditugu horreindik. Bai. Eta gero, onera igo naizenean, lehenengo Solairura igo, eta pase sin llamar, eta gero buruz bera, euskaraz, sartu deitu gabe. Hortaz ez naiz hartu begira. Egunero sartuko zara hortik? Bai, baina... Buruz bera gabiltza euskaldunak? Ez. Ez gatozen harira. Nafarroaren euskararen normalizazioaren ikuspuntutik, Nafarroan baditugu bi gune garrantzitsu. Bata dira arnasguneak, hauek babestu eta indartuz, eta bestetik badugu hiriburua bera. Ze hemen bizi dira Nafarroko euskaldun gehienak, baina bertara etortzen dira ere bizi ez direnak beraien zerbitzuak jasotzera. Horren kontzientzia badago euskara bidean? Bai, gainera hasieratik garbi dugun kontua da. Dena den hor bi plano ere nik uste dut bereizi behar direla, hau da, zerbitzu asko udal zerbitzuak dira, eta orduan horiek noski Iruñeko udala, horiek garatzea Iruñeko udalari dagokio, eta gero badira foru komunitatearen eskura ardurakoak diren zerbitzuak. Eta gu urte honetan aritu gara zuzen ere horri begira araudi egokia prestatzen. Ikusiko dugu hurrengo hilabetetan garatze prozesuan hasiko garelako neurri horiek nola hartu behar ditugu. Eta zerbait ere aurre ikusten da hiriburuak zeregin garrantzitsua joka dezan? Alderdi horretatik momentu honetan igual falta zaigun urratsa da Iruñeko udalarekin koordinatzea, baina iruditzen zaigu nahiko urrats sendoak ematen ari direla Iruñeko udaletik, Iruñeko herritarrei begira. Eta orain gu hasiko gara Nafar herritarrei begira behar dugun arduraz hori guztia osatzen eta garatzen. Baina koordinazio hori badago edo zabiltzate euskara bide alde batetik eta Iruñeko udala bestetik? Une honetan ez dago koordinazio handirik. Momentu honetan euskara bideak laguntza politika bat antolatu du udal euskara zerbitzuei begira, eta Iruñeko udalak badu zerbitzua, eta beraiek plan bat garatu egiten dute eta hemendikan laguntza ematen zaie, badugu haiek egiten dutenaren berri. Eta badituzu mugak, legea aparte utzita, ez dakit, non daude, gobernua da, herritarra dira, politikaria dira, non daude muga horiek? Bueno, nik bi planotan agian bereiziko nituzke muga horiek. Alde batetik, muga garbi bat da euskararen legea bera. Ez duelako ofizialtasuna Nafarroa osoan onesten. Eta batzuk nahastu egiten dute ofizialtasuna eta derrigortasuna, badirudi zerbait ofiziala izateagatik herritar guztiek badutela hori betetzeko beharra, eta gauzak ez dira horrela. Ofizialtasunak egiten duen gauza bakarra da herritarren eskubideak errespetatzen eta bermatu. Baina, marko legal hori dugu, eta horrek hizkuntza politikak herritarren eskubidei begira diseinatzeko momentuan arazoak sortzen ditu. Eta gero, bigarren planoan nik jarriko nuke egoera soziolinguistikoak berak ere baldintzatu egiten du egin nahi den hori. Baldintza bada edo abia puntu bada egoera soziolinguistikoa? Abia puntua da, baina baldintza da garatu nahi diren hizkuntza politikak garatzeko ez dagoelako momentu honetan masa kritiko nahikorik egin nahiko genuken guztia eraginkorra izateko. Administrazioan momentu honetan definituko bagenu eskubideen ikuspegitik nola garatu beharko litzatekeen harrera herritarrari, segurazki demagun lanpostuen kopuru altu batean euskaraz jakin beharko litzateke. Baina gero errealitatea da ez dagoela funtzionario nahikorik momentu honetan kopuru horien bidez herritarren eskubideak bermatu ahal izateko. Zeintzu dira lehentasun horiek euskararen normalizazioan? Bai, esate baterako ezagutzarako aukerak bermatzea. Hori argi eta garbi ikusten dugun lehentasuna da, bai nolabait hezkuntza sistemaren bidez, baina baita helduen euskalduntzaren bidez. Eta hor baliabideak jarri ditugu,
Bigarrena da, administrazioarekiko harremanean ziurtatzea euskaraz egin ahal izateko eskubidea. Eta horrek ere, momentu honetan begiratu behar dugu ere, Nafarroan 20 urtez egon garela halako politika garatu gabe, eta orduan modu eraginkorrean aritu nahi baldin badugu hor inbertsioak ere egin beharko dira. Eta gero, guretzat ere lehentasunezko gai bada euskararen prestigioa edo euskararen inguruko jarrerak ere ikusirik Nafarroan zatiketa handia dagoela, eta eztabaida politikoan euskararen normalizazioa sartua dagoela, iruditzen zaigu herritarrari behar bezalako informazioa eman behar zaiola. Mikel, prestigioa ari zarela, bideotxo bat erakutsiko dizut. Seguraski ikusia duzuna, baina gustatuko litzaidake zure iritzia konpartitzea ere bai. Señora Presidenta de la Comunidad Foral de Navarra, doña Uxue Barcos, resto de equipo directivos y demás asistentes a este acto. Bueno, yo no sé euskera, así que good morning, buenos días a todos. Buenos días, Egunon. Y si me permites, alcalde, no hace falta saber euskera para decir Egunon. Es incluso más fácil para muchos de nosotros que good morning y seguramente mucho más fácil de pronunciar que un buen bonjour. Pero dicho esto, yo os animo, porque son nuestras dos lenguas y ese pequeño gesto creo que a todos nos reúne, nos reconcilia, nos encuentra y es hermoso. Zer? Martziako alkateak eta lehendakariak erantzuna? Lehendakariaren erantzuna Uxueren? Bueno, nik uste dut eman daitekeen erantzunik txukunena eman duela. Nik horren berri entzun nuenean alde batetik pena sentitu nuen, hori aitortu behar dut. Nik uste dut, hain zuzen ere hori dela ez jakitasunaren proba bat. Herriko alkatea da, eta nik uste herritar guztiekiko errespetua eta instituzionalki ere Nafarroako lehendakariari errespetua sortziola. Eta gainera hori entzunda norbaitek pentsa dezake inglesaz dakiela. Agurtu badu inglesez, good morning horrekin... baina agian badaki. Martzillako inglesa, igual. Pertsona hori ezagutzen eta agian jakin badaki, baina guztiz lekuz kanpokoa iruditu zitzaidan bere jarrera hori. Mikel, eskerrik asko. Eskerrik asko zure hitzengatik ere bai. Bale, eskerrik asko zuei. Hizkuntzaren prestigioan jokatzen dugu asko. Euskara indartu egin behar da arlo horretan, eta horretarako hizkuntza politika eragingarriak implementatzea bide egokia da dudarik gabe. Euskaraz atenditua izatea, zerbitzuak euskaraz baliatzea dira bidea prestigiatzea hori bermatzeko. Baina zer nolako arreta egiten dio administrazioak euskaldunei? Horretarako, administrazioa euskaraz taldeko kide den Fermintxorekin egin dut hitzordua. Euskaran azkenean... Ara, begira, Begira. Bai. Gaztelera hutsean dagoen... Handia, bai, oso ohikoa da. Ai, ama, guzti honi buruz jarraituko dugu, Leku zoragarria dugu hori, goazen hortik. Fermintxo, Nafarroko egitura administratiboa ikusirik, zerbitzu asko zentralizatuak daude hemen. Baina, zentralizazio horretan ez dira kontuan hartzen, adibidez, Nafarroko iparraldean bizi diren euskaldunen eskubideak. Horrek zer ondori dekartze ditu? Bueno, nik uste dut batetik herritar guztiak ditugu hizkuntza eskubide berberak, ez bakarrik iparraldekoek, baina egia da haiek legez ere onartua dituztela. Eta, ze ondori dituen, ondorioa da, ona etortzen direnean, hainbat kudeaketa egitera, ez direla betetzen legez onartu dituzten eskubideak. Baina azkeneko hilabete hauetan eta entzuna dago eta badakigu dekretua lantzen ari da, horrek ze aldatuko luke? Dekretu berri batek? Foru dekretu horretan hori kontuan hartzen da. Kontuan hartzen da zerbitzu batzuk Nafarroa osorako direla nahiz eta eremu mistoan egon. Baina nik uste dut praktikan berehala konbentzat ez dela inolako aldaketarik izanen. Eta
ez da aldaketarik izanen, batez ere hori konpontzeko bidea delako hizkuntza eskakizunak jartzea, eta hizkuntza eskakizunik ez duten lanpostuetan euskararen ezagutza baloratzea lan deialdietan. Hor esaten da, bai, hizkuntza eskakizunak jarriko direla, baina foru dekretua oraindik ez da honetsi. Eta honesten denean, urtebeteko epea dago, departamentuz departamentu egoera zein den aztertzeko eta plangintza bat egiteko. Legegintzaldiko 3. urtea pasa. Eta, beraz, legegintzaldi honetan ez dut uste aldaketarik izanen denik. Gero, bestalde, zalaparta handia izan da foru dekretu berriarekin, batez ere, euskararen oso aldeko ez diren sindikatuek zalaparta egin dute, nonbait euskararen ezagutza gehiegi baloratuko delako lan deialdietan, eta hori erabateko gozurra da. Ez nahi dute hor, egoera ez da aldatuko. Ez nahi dute, Nafarroko gobernuak erabiltzen duen sistema nagusia, gehienetan erabiltzen du oposizioen sistema. Oposizioetan ez du inoiz, salbuespenen bat izan da, baina ez du euskara, ez ditu hizkuntza baloratzen. UPNek ingelesa baloratu zuen, 6 urtez, baina euskara inoiz ez dute baloratzen. Eta, klaro, orain foru dekretuan izanen diren aldaketak, izanen dira bakarrik oposizio lehiaketetan beste figura bada. Kasi ez da erabiltzen, da osasun bidean bakarrik. Hau da, lan deialdien 80%etan ez da euskara puntuatzen, eta hori ez da aldatuko foru dekretu berriarekin. Orduan zurrumurru hori ez da benetakoa. Ez, hori da, Trumpekin ez dute ez, postegia edo postberda edo hori ere gauza bera da, ez nahi dute. Ez dagoen realitate batekin sekulako zalaparta egiten ere dira Diario de Navarra eta hainbat sindikatu, baina euskararen puntuazioa oro har 0 da, eta horrekola izaten segituko du. Horren aurrean, Nafarroko gobernuak egin litzake, hartu litzake zenbait neurri, ez, adibidez. Ze neurri? Batetik, UPNek ingelesarekin egin zuen bezala, ez? Nafarroko gobernuak esaten du, ezin dugu euskara puntuatu, hau oposizioa delako. Batetik, egin dezakezu. Ez egin oposiziorik, egin oposizio lehiaketak, erabili sistema hori. Eta hor ja, eman euskarari puntuazio bat, hori da bat. Eta bestea da, hori UPNek egin zuena, ez? UPNek egin zuen 6 urtez edo, A eta B mailako oposizioetan, sartu zuen, esan zuen, ez dute inglesa merezimendu moduan baloratuko, hau da, ez dut eskatuko ez dakize titulo, baina aukeran emanen dut azterketa bat egitea, eta azterketa horretan, ingleseko azterketa bat, eta horretan lortzen diren puntuekin, zure nota igoko duzu. Gauza bera egin dezake Nafarroko gobernuak euskararekin, ez? Entzun ditugun arazo eta kezkak buruan ditudala, Iruñako alkatea bisitatzeko unea iritsi da. Urtetan UPNren eskutan egonda, baina azken 2 urte hauetan aldaketa bilatzen duen koalizioak eskuratu du alkatetza. Horren buru Joseba Asiron dugu, eta aitortu behar dizuet nik ere irakasle izan nuela. Banoa, ea ze kontatzen digun. Anabel, zer moduz? Ongitazu. Aspaldikoa. Hemen enbilen, kuadro guzti hauei begira, nortzu dira hau, Joseba? Hauek dira Iruñeko alkateak. Alkate izandakoak? Gutxi gora bera 1900 urtetik aurrerakoak. Hemen daude orden gainera kronologikoan, daude guztiak amaiera arte. Eta, suposatu nahi dut, euskaltzalerik ere izan entzela guzti hauen artean, ez? Segurazki, hemengo hauetan begiratzen badugu euskaltzalea gehienak ziren, ze garai hartan, Iruña eta osagai euskalduna oso ongi integratua zegoen, oso normalizatua zegoen. Gero ja hortik aurrera frankismoaren garaian alkate izandakoak eta hortan zailago izango da. Aurkituko genituzke arraz gainera euskararen guztiz kontra zeuden batzuk, salbuespenak, adibidez Miguel Javier Urmeneta, euskaltzalea izan zen, da euskara babestu zuen, Javier Erize, jauna ere, oso zakit. Baina, horiek salbuespenak beste testu inguru batean. Orain zuzara alkatea? Orain neuna alkatea. Iruñako alkatea, eta esan daiteke neurri handi batean, hiriburuak markatzen duena herrialde guztiaren dinamika kulturala edo balor sozioekonomikoan ere bai, edo ze ekarpen egin dio alkatetza berriak euskararen normalizazioari?
Hombre, pues pentsatu nahiko nuke alkate euskaldun bat izateak horrek berak zerbait adierazten duela, ez? Bueno, zerbait normalizatzen ari dela. Eta gero hortik, gure ekintza politikotik aurrera ere, pensatzen dut nabarituko dela batetan, ez? Hainbat aspektutan nabaritu behar da, orain adibidez, ez bakarrik alkate, baizik eta zinegotzi desente euskaldunak daudela, nire talde politikoan konkretuki guztiak. Eta bueno, aldaketaren aldeko gobernu bat garela hori nabaritu behar da baita ere. Joseba, hizkuntza politika hiru kontzeptu definitzen dute. Batetik daukagu legea edo araudia, plangintza dugu eta baliabideak. Nolakoa da udalaren hizkuntza politika hiru arlo hauetan? Laburki bada ere, Banan. Baliabideetan igual, ez dakit, errezagoa da erantzutea, ez? Eta batez ere, adibidez, datu bat, ekonomikoki, ez? Ekonomikoki guk hasiera batetan zeuden baliabideak hirukoiztu egin ditugu. Bada, zerbait orain jarri duguna, baina batez ere lehen oso gutxi zegoelako. Beraz, baliabide ekonomikoetan dudari gabe ahalegin bat egin da. Giza baliabideak baita ere, guk bikoiztu egin dugu gure euskara zerbitzuaren tamaina. 5 pertsona berri sartu dira eta momentu honetan daude 5 itzultzaile, 3 administrari eta 2 euskara teknikari. Beraz, hortan ere, pensatzen dut, eraman ditugula giza baliabideak beharrek okupatzen duten mailara, ez? Euskara legea bat zegoen, euskara ordenantza bat zegoen nolabaiteko araudia, baina inoiz etzen betetzen baitugu sententziak, behin eta berriro udalaren kontra zentzuretan gauza, minimoetan ere ez zuten euskararen maila errespetatu Iruñan. Eta plangintzan gure helburua dudari gabe da normalizazioa eta sustapena, bi gauzak. Hortan, ari gara poliki-poliki ere lan egiten. Ez dakit adibidez, badira aspektu batzuk nola programazio kulturala, kultur programazioan orain markatu dugu, gerora begira 20% izan beharko dela euskaraz. Lehen, ez zegoen alde horretik ezer. Zibiboxen sarea dela gune kulturala hirian, atea ireki diogu euskarari. Lehen deus ez baitzegoen. Orain hasi behar du, hasi gara, dagoeneko argitaratzen euskal literatur lehiaketa lehen argitaratzen etzena. En fin, baita gure agerpen publikoetan, diskursoak elebiz egiten ditugu, agerpen guztiak, prentsa oharrak egunero bat, egiten da euskaraz minimo, en fin, gauza batzuk igual beste toki batzuetan normalak edo normaltzat hartzen direnak hemen Iruñan berritik zerotik hasi bere izan dugu. Erakutsi nahi dizkizut zen, lehen aipatu didazu, oharrak eta egiten dituzuela minimoki, jarriko gara? Uzten didazu? Zuk agintzen duzu gaur. Gaur agintzen duzu zuk. Mira, erakutsiko dizut bideotxo bat, gure lankide bat. ¿Euskera? Pues no sé si va a estar, porque fíjate, son 5 propios, están en cuadro, entonces no sé si son a bajar de playa. La verdad no va a hacer Oharrak, aipatu duzu eta egia da presentzia asko handitu dela edo euskararen presentzia, baina oharrak askotan euskaraz ez ditugu jasotzen edo momentu berdinean, behintzat beste batzutan momentu berdinean ez. Hori, zer esan dezakegu honen aurrean? Hombre, hori, nik pentsatzen dut lan handia egin behar dela noski zentzu horretan. Guri dagokigunez nahi duguna da bermatu arlo bakoitzean gutxienez 2 administrari euskaldun egongo direla. Hori, ez dakit askola gutxi den, baina da orain arte zegoena den bikoitza eta gainera etzen betetzen ez da ere. Hombre, orain momentu honetan, Iruñan euskaldunen kopurua gutxi gora bera 18.000 kokatua dago, horrek suposatzen du biztanleriaren 10% eta gerora begira egin behar ditugu aldaketa handiak. Beste gauza batzuen artean, gazteen artean, 16 eta 24 urtekoen artean, euskaldunen kopurua 4 aldiz altuagoa delako. Beraz, horretan ere esfortzu bat egin beharko dugu guk momentuz, eta arloi dagokionez bermatu nahi duguna da arlo bakoitzean gutxienez 2 egongo direla. Gero, erakutsiko dizkizut, administrazioan euskaraz taldeak, irakurriko dizut, bale?
Iruñeko udalak lan deialdi askotan zerrendak osatu ditu modu bitxi batean. Prestakuntzarako zerbitzu berezietarako zerrendetan, nolabait barneko zerrendetan, euskara ez du baloratu eta kanpoko jendeaz osatutako zerrendetarako bai. Gero lanpostuak aldi baterako betetzeko, barneko zerrenda horrek dauka lehentasuna. Euskararen ez dela erabilpen egokia edo egin, aipatzen dute administrazioan ere euskalduntzeko taldekoek. Bai, hombre, nik pentsatu nahi dut oraindik, eta segurazki ordenantzak eta legeak aginduta badira gauza asko edo hutsune asko bete beharrekoak. Horretan gu negoziaketan gaude adibidez sindikatuekin euskara meritu bezala baloratu ahal izateko lanpostuetan. Baina, noski, hori da negoziaketa luze baten ondorioa izango da. Eta gaila badakizu, zerrenden alorrari dagokionez, badagoela baita ere eztabaida handia, eta sindikatuak barne, eta bar, eta bar. Bai, sindikatuak aipatu dituzu, eta Comisiones Obrerasek esaten duena kontrakoa da justo ere bai. Comisiones Obreras ha criticado que en los concursos de méritos el Ayuntamiento de Pamplona solo bareme el euskera, lo que en su opinión va en contra de los principios de igualdad, mérito y capacidad que tiene que adoptar todas las administraciones para proveer los puestos de trabajo y mejorar y garantizar la mejor prestación de los servicios públicos. Bai, bitxia da. Bitxia da, ze azken finean lanpostuetan baloratzen dira meritu bezala hainbat gauza, baina euskara menperatzea, hau da, hemengo bigarren hizkuntza. Iruñak bi hizkuntza dituelako, Iruñan dagoen beste hizkuntza hori menperatzeak, batzuentzat ez luke suposatu behar meritu bat, eta hori oso bitxia da. Ze azken finean, prestatuago, komien artean dago, bastakit, hemengo lana normaltasunez garatzeko. Hizkuntz profila aipatzen duzu eta aipatzen zenuen ere meritua gutxienez kontuan hartzekoa. Hemen baditugu datu batzuk, hemen, Iruñeko udaleko plantilla organikoa argitaratu zen 2017ko martxoaren 8an. 1615 lanpostuetatik euskarazko hizkuntza profila 51 lanpostuk daukate, 3,6. Egun berean, Iruñeko udaleko hirigintza gerentzia organismo autonomoko plantilla organikoa argitaratu zen. 33 lanpostu dira euskarazko hizkuntz profili gabekoa guztiak. Biztanleen 22 euskaldunak edo euskaldun hartzaileak diren hiriburuan. Bai, arrazoi osoa... Zer egin dezakegu datu haueko betzeko? Bueno, hombre, poliki-poliki alako plangintza eta alako politika bat garatu egia da. Aipatu dituzun datuak ez dute islatzen ez da zein den Iruñaren errealitatea. Iruñeko errealitatetik behera daude, ez? Eta badira kasu nabarmenak adibidez udaltzaingoan. Udaltzaingoan ez dakit ez ote den euskaldunak direnen udaltzainen euneko, ez dakit euneko bat inguruan edo dabilen. Hori ez dator bat errealitatearekin eta adierazten duena da aurreko legealdietan egon den kontratazio politikan edo ez da kontutan hartu euskara edo kontutan hartu da baina alderantziz. Joseba, azkeneko galdera bat egin dizut, baina hemen ez, inportazko zaizu beste txoko hartan. Bestaldeko txoko hartan, bai? Ematen dituzuenean euskararen normalizazioaren aldeko, bide horretan pausoak ematen dituzuenean eta oposizioak zalaparta egiten duenean, nola eragiten dizue, Joseba? Nik esango nuke dela min gehien egiten didan gauza, ez? Nola, bai, ze euskara azken finean da, ez dakit, zerbait horren propioa, horren bertakoa, ez? Ez dakit, iruindar guztiok komunean duen zerbait, edo gure arbasoek izan zuten zerbait, ez dakit nola esan, gure ondarearen elementurik segurezki bereziena da, eta ezin dut ulertu nola egin ahaltzaion horri kalte. Ezin dut ulertu. Ez dugu ulertuko ere. Bueno, non jarriko duzu zure kuaduratze? Hemen ez dago? Legaldia bukatzerakoan? Pentsatzen dut hemen nunbait tokatuko zaidala, oraindik hemen bada toki handia, beraz ez dago problemarik alde horretatik, hemen nunbait jarriko naute pentsatzen dut. Eskerrik asko, Joseba. Eskerrik asko zuri. Iruñeko udalak aurrera pausoak egin dituela agerikoa da. Baliabideak hirukoiztu egin ditu. Euskara zerbitzuen tamaina handitu du nabarmen. Eta kultura arloan ere, gutxienez 20% kuota ezarri du euskararen presentzia bermatzeko. Baina hutsuneak ere agerian geratu dira.
epe luzeko politika da hizkuntza politika. Eta egiturazko erabakietan, kontratazioetan, hizkuntza eskakitzunetan, ausartago jokatzeko tartea badagoela ematen du. Euskalgintza oso ongi ezagutzen duen pertsona bat ezagutuko dugu. Udalaren politika euskararen aldekoa etzenean, euskalgintza aritu da irtenbideak proposatzen eta eragiten. Beraien iritzia zein den ezagutzea oso garrantzitsua da. Ea Asierrek zer dioen. Asier, aspaldiko. Ongi? Bai, mentxe, dutazke maten. Zure irira etorri nahi, zure irira, Iruñara. Ongi etorria ba. Eta euskararen normalizazioaren inguruan arituko natzaizu. Zer goera dago? Ba, egiarran bizi da modu arraro batean, ez? Euskaraz bizi nahi duenak uste dut ez duela aukerarik euskaraz bizitzeko. Lehen komentatu diazu, euskaraz bizitzeko aukera gutxi daudela. Bai. Baina dauden aukerak zeintzuk dira? Bueno, dauden aukerak gehienak ausartuko nintzateke erraten badirela erakundek sortzen dituzten aukerak antolatzen dituzten ekitaldiei esker. Gero egia da, administrazioan topatzen aldituzula hainbat eremu, zeinan langile euskaldunak dauden, batzutan administrazioak berak bilatu duelako, profila dutelako lanpostu horiek, eta bertze batzutan profila izan dara ez dute euskaraz egiten. Orduan, hor aukerak ez dugu gezurrik erranen. Zu ona joaten baldin bazara udaletxeko paper batzuk egitera kondestablera, hor jende euskalduna badago, normalean gainera jartzen dute identifikatuak daude horiek. Identifikazio bat, bazuke jakiteko. Baina horrela oro har instituzioetatik datorren harrera horietan nahiko eskasa da. Eta euskalgintzak egiten dituen lan ildo guzti hauek eta proposamen guzti hauek eta bakarrik egiten ditu edo bada elkarlanik udalarekin? Momentu honetan egon badago. Momentu honetan udal gobernua aldatu zenetik, gu harremanetan jarri ginen beraiekin, eta arren genien berezik interesten zaigula ez izatea bi izate isolatu baizik eta elkarlana egotea. Eta elkarlan horretan lortzea hainbat punto komunak zirenak. Gero guk aldarrikatuko dugu gurea, seguro, ze beti udalak ez du ematen zoritxarrez, instituzioak ez dut ematen zuk nahi duzun guztia. Baina ikusten genuen oso garrantzitsua, gobernuan dauden alderdi horiek guztiek ikustea, lehenik eta behin, zer sinatu duten, eta sinatu duten horren arabera, adibidez, ordenantzak aldatzea baldin bada, ados, hori aldatuko dugu, horretarako konta ezazue gurekin, ze gu nolabait gara, kakotxen artean jarriko dut, adituak, horretan ari garelako, aldi hori euskara eta ordenantzak ezak eta lortuko dugu seguramente, guztioi gustatzen zaigun zerbait. Zuek emanen duzu pixka bat, negoziazio guztioi dutena. Zuek eman, guk utzi, eta horrekin lortuko dugu. Ze biok norbera bere bidetik joaten baldin bada ez du funtsik. Eta gainera, elkarrekin joateak indarra ematen du. Pentsatzen bat indar dauden orain udalean. Eta askotariko pentsaera gaude. Gu ere askotariko pentsaera gaude, pentsaera gehiago, eta horrek fruktu ematen du. Hiriburuaren berezko dinamismoa euskararen normalizaziorako behar den olatua da. Indar guzti hori euskararen alde jartzen badugu, errezagoa izanen zaigu prozesuak lortzea herrialde osoan. Programa honetan zehar entzundakoak burutan eukita, ausartzen naiz esatera, udalaren eta euskalgintzaren artean konplizitatea egon denean, errezago lortu direla helburuak. Eta hori, ikasgai garrantzitsua da eta kontutan hartzekoa. Ordenantzak aldatu beharra, plangintza sendo eta eragingarriak eta baliabideak handitzea dira jorratu beharreko lanildoak. Nonbait, horren jakitun bada udala eta datozen urteotan aldaketa gehiago etor liteke. Euskaltzaleok aldaketa horiek errazten saiatzen bagara, Iruña euskaldunon hiria izanen da etorkizunean, iraganean bezala.